Ordizia hiribilduaren alkate jauna. Udalbatza osatzen duzuen zinegotzi taldeetako buru zaretenok eta zinegotzi guztiok, Eusko Legebiltzar buru anderea eta zaudeten herri agintari eta herri ordezkari guztiok eta baita giza taldeetako ordezkari nagusiok, ordiziarrok, jaun Andreok, egunon, eta zorionak eta eskerrik asko, bai nire izenean eta Eusko Jaurlaritzaren izenean zuen gonbidapenagatik. Ohore bat da zuekin batera Ordiziaren 750. urteurrena ospatzea. Hemen izan garen bakoitzean, ordiziarrok familia handi bat osatzen duzuela erakutsi diguzue, eta etxeko bezala hartu gaituzue. Eskerrik asko. Urteurrena betetzea aukera bat da, momentu batez gelditzeko eta hausnartzeko aukera hain zuzen ere. Iragana hobeto ezagutzeko bideoan ikusi dugun bezala eta etorkizunari berriekin begiratzeko. Nire ikuspegia da Ordiziak bere historian oinarri sendoak dituela etorkizun oparo eta erakargarri bat eraikitzen jarraitzeko. Asko dira Ordiziaren eta ordiziarron erreferenteak, alkateak aipatu egin dituen bezala. Eta aipatu egiteaz batera, berriz ere azpimarratuz, balioa duelako Ordizia merkatua da, bai. Honek esan nahi du lehen sektorea bizirik mantentzen duela. Merkatua inguruko herrien arnasgunea izan da, produktu edo ekoizpen berriak ezagutzeko eta harremanak sendotzeko lekua. Nekazaritzaren lanari esker ingurugiro aparta dugu, 0 kilometroko elikagaiak eta merkatuak eta bertako merkataritzak herriari ematen dion bizitza baloratzen dugu. Ordizia industria da. Horrek esan nahi du bigarren sektorea lehiakorra dela. Industria Ordiziaren historiari lotuta dago. Lankidetzan, teknologian, kalitatean, berrikuntzan eta orain 4.0 industrian. Beti izan zarete aitzindariak. Hemen enpresa txiki, ertain eta handi martxan jartzeko ahalmena erakutsi duzue. Hemen enpresa munduarekin gertutasuna eta lankidetza erakutsi duzue, baita nazioartekotzean ere, urdanetaren espirituari jarraibidea emanez. Ordizia, goi mailako hezkuntza, kultura, euskara, musika, kirola da. Horrek esan nahi du hirugarren sektorea ere eraginkorra dela. Pertsona da herri sendo baten ardatza, eta elkar bizitza elkarrekin jorratutako balioetan esaten da eta eusten da. Beraz, Ordizia hiribildua, herri bizia, langilea, aitzindaria, balio sakonetan sustraitua, mundu zabalera irekia, kulturan eta lankidetzan sinesten duena. Hauek dira Ordiziaren berezko nortasunaren oinarriak, hauek dira ere ordiziar guztionzat etorkizun hobeago bat jorratzeko gakoak. Gaur, elkarrekin eta itxaropen berriarekin, azken 750 urteko ibilbidea oroitzen dugunean, jaso ezazue mundu zabalean bizigaren euskaldun guztion aitormena eta eskerrona. Alkate eta ordiziar guztiok, harro egon zaitezkete herri honekin eta herri honetaz. Zorionak Ordizia eta urte askotarako.